Ongi etorri MU Telebistara. Asteazkenero, eguerdietan, erreportaje berri bat eskainiko dizuegu Mondragon Unibertsitateko webgunean. Lehen emanaldi honetan, ikasle berriak izango ditugu izpide, Mondragon Unibertsitatera zein ikasle mota etortzen den ezagutzeko. Ea zer kontatzen diguten? Ni Maider naiz, Irundik nator eta ikusentzunezko komunikazioa ikasi behar dutu ezin. Ni Jon naz, Arrasatetik nator eta etorri naz ikasten lidergo ekintzaile eta innovazioa. Kaixo, nire izbura naiz, Zumaitik nator eta aurrezkuntzako magisteritza etorri naiz. Ni Iñaki Estanko naz, Durangotik nator eta mekanika ikastea etorri naz. Ni Ane naiz, Arrasatetik nator eta teleko ikastera etorri naiz. Ni Odei Esnaola naiz, Amasatik nator eta ikusentzunezko komunikazioa ikastera etorri naiz Ueziko fakultatera. Ni Ariane naz, Bilbotik etorri naz eta informatika ikasten ari naz. Ni Jessica naiz, Gasteiztik nator eta administrazio eta enpresa zuzendaritza ikasten ari naiz. Kaixo, Enara naiz, Tolosatik nator eta Uezia etorri naiz lehen hezkuntza ikastea. Itziar naiz, Gasteiztik nator da lidergo ekintzaile da innovazioa nabil ikasten Mondragon Unibertsitatean. Ikasturte honetan, Mondragon Unibertsitateak 1082 ikasle berri hartu ditu. 400 goi eskola politeknikoan, 250 enpresagintzan, eta 402 Uezin. Zergatik aukeratu duzu Mondragon Unibertsitatean? Alde batetik, bai baldintza tekniko eta bai hizkuntzetan eta euskera daolako ardatz hartuta, eta horrek atentzioa ditu zitelako. Bologna proiektuan usteetelako aurreratuena diejo aztela. Gehien bat dekolako konektibidadi fagorre gazta enpresasko gaz da lan harin topetako gehien bat. Azken finean, gradu hau eskaintzen duen bakarra dalako, Espainia mailan. Ikasketa plana ezin hobea eskaintzen dutelako. Hemen da praktika gehiago, da hori oso garrantzitsua iruditzen zait, learning by doing. Beste unibertsitatean ez egolako ingelesa eta garrantzitsua da gero mundura ateratzen zarenean jendearekin komunikatzeko. Zer espero duzu? Aspergarriz ez izetie, da lana topeti egiten bat. Lan mundurako hezkuntza egoki bat jasotzea eta, alba da profesional munduan lana lortzea. Gaitasunako betzia eta lan munduan irakasle hon bat izaten iristia. Karreran esperoet nire balore profesionalak ondo lantzea eta etorkizun bateako guztiz prestatuta ateratzea fakultate honetatik.